Berdintasun Gazteria Hezkuntza eta Osasun Departamentok tratu onaren aldeko eta jaietan emakumeenganako indarkeria eta sexu aniztasuna prebenitzeko kanpaina bat abiarazi dute. Landa Garapenak 1,1 milioiko diru laguntzak deitu ditu akuikulturako inbertsioak egiteko. Iruñak hiriaren lehen erreplika digitala izango du Nafarroko Gobernuak eta Iruñeko udalak sinatutako hitzarmenari esker. 16 pilotarik hartuko dute parte emakumezkoen 3. San Fermin torneoan, 4 erdiko banakako modalitatea eta ohiko eskuz binakakoa estrenatuko dituena. Iruñako San Ferminak esperientzi berri bat gehitzen die jaiei, San Fermin Santo Domingo aldapako espazioa. Oskorri taldearen omenezko ikuskizuna eginen dute Iruritako dantzariek ekainaren 21an. Bihotz, bitxotx bakarrizketa antolatu dute larunbat honetan ekainaren 15an Dona Marian. Arizkun rocken azken edizioaren inguruko aftermovie bideoa kaleratu dute. Nafarroan gozatu, partekatu eta errespetatu da Nafarroko Gobernuak aurten abiatu duen kanpainaren leloa, jai ingurunetan harreman afektibo sexualetan tratu ona sustatzeko eta emakumeen aurkako indarkeriari eta sexu aniztasunari aurre hartzeko. Kanpaina bereziki 35 urtetik beherako biztanleei zuzentzen zaie eta helburu hirukoitza du. Intentsitate txikiko indarkerien identifikazioa hobetzea eta horiek geldiarazteko beharraz kontzientziatzea. Sexualitatearen inguruko ikuspegi positiboa zabaltzea, harreman trebetasun osasungarriak, berdintasunezkoak eta tratu onekoak sustatuz, eta prebentzio neurriak erabiltzea, bultzatzea sexu praktika arriskutsuak saihestearren. Begoña Alfaro 3. lehendakari ordeak eta etxebizitza gazte eta migrazio politiketako kontseilariak aurkeztu du lehendakaritzako eta berdintasun hezkuntza eta osasun departamentuekin elkarlanean bultzaturiko kanpaina. Arekin batera izan dira Nafarroko Berdintasun Institutuko zuzendari kudeatzailea den Patrizia Abad, Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuko zuzendari kudeatzailea den Maria Angeles Nuin eta Hezkuntza Departamentuko Inklusio Berdintasun eta Bizikidetza Zerbitzuaren zuzendaria den Alicia Ruiz Oria. Era berean, kanpainari babesa erakusteko ekitaldian izan dira sexualitate eta gazteriaren gozamenez programa komunitarioko erakundeak. Kanpainaren irudietan gazteak agertzen dira taldean edo bikoteka jai giroan gozatzen jai eta jarrera osasungarrian. Lelo nagusiaz gain diseinatutako kartelek hainbat baieztapen biltzen dituzte errespetuzko harremanak aldarrikatzera bideratuta. Zerk erakartzen hauen gehien, ez dezagula ezer eman segurutzat. Zure laztanek 100 jartzen haute zure errespetuak 1000, edo nire jarrera gogokoena, zero presioa, esaldiak hautatu dituzte hildo horretan hausnarketa bat sustatzeko. Herri batzutan dagoeneko hasi den eta uda osoan zehar luzatuko den jai garaiaren aurrean. Landa Garapeneko eta Ingurumeneko departamentoak akuikulturako enpresen inbertsioak bultzatzeko laguntzen deialdia argitaratu du Nafarroko aldizkari ofizialean. Departamentoak 1,1 milioi euro bideratuko ditu akuikulturako ekoizpenaren lehiakortasuna sustatzeko. Nafarroko Gobernuak Europako itsas, arrantza eta akuikultura funts berriaren bidez deitzen duen lehen laguntza lerroa da. Funts horren lehentasuna da arrantzaren, akuikulturaren eta beste jarduera batzuen garapen iraunkorra sustatzea, hala nola arrantzako eta akuikulturako produktuak eraldatzea eta merkaturatzea elikagaien segurtasunari laguntzeko. Deialdi honen bidez honako helburu hauek dituzten inbertsioak finantzatuko dira. Produktuak diversifikatzea, espezien ongizatearekin lotutako hobekuntzak egitea, urmaelak edo akuikultura urmaelak berreskuratzeko inbertsioak egitea, ingurumenean erakin negatiboa murriztea eta baliabide naturalen erabilera eraginkorra sustatzea, eta produktu kimikoen, antibiotikoen eta bestelako sendagaien erabilera murriztea. Diru laguntza hau jaso ahal izango dute akuikultura ustiategien enpresa titularrek Nafarroko Foru Komunitatean kokatuta dauden eta uretako organismoak hazten edo landatzen dituzten enpresek. Nafarroko Gobernuak eta Iruñeko udalak elkarrekin lan egingo dute Iruñeko lehen lurralde bikia digitala martxan paratzeko. Lurralde biki digital bat leku espezifiko baten erreplika digitala da.
Kasu honetan Iruñarena, datu geospazialak, azpiegitura eta sistemen informazioa eta datu sozioekonomikoak integratuko dituena. Ordezkaritza digital horri esker, hainbat egoera simulatu eta azter daitezke, baliabideak eraginkortasunez kudeatu daitezke eta datuetan oinarritutako erabakiak har daitezke hiri plangintza, mugikortasuna, larrialdien kudeaketa eta lurralde garapenarekin lotutako beste alderdi batzuk hobetzeko. Proiektuaren koordinazio teknikoa Trakasa Instrumental enpresa publikoaren esku egongo da. Emakumezkoen eskupilotako 3. San Fermin torneo ekainaren 22an hasiko da, 16 pilotariren parte hartzearekin. 2 dira aurtengo berrikuntza nagusiak, alde batetik, modalitate gehiago daude. 2 kanporatzaile eta eskuz banakako finala jokatuko baitira 4:00 eta eskuz binakako ohiko txapelketari gehituko baitzaizkio. Bertzale 2 modalitateetako finalak aurreko urteetan bezala jokatuko dira Labrit pilotalekuan, baina oraingoan San Ferminetan uztailaren 12an ostiralean goizeko ordutegian. Maider Beloki Unzu Kultur Jai Hezkuntza eta Kirol Zinegotzi delegatuak Maite Ruiz de Larramendi A2 pilota txapelketako presidentea eta pilotariak eta Maite Ruiz de Larramendik aurkeztu dute aurtengo edizioa. Gainera eskuz banakako txapelketako final erdietako kanporaketak zozketatu dira. Aurkezpenean parte hartu dute halaber Natalia Bellosta Intiako zuzendari gerenteak txapelketaren erakunde babesle gisa eta Raquel Anjol Iruñako Peinen Federazioko presidenteak eta Edurne Lamela Down sindromearen Nafarroko elkarteko programen zuzendariak. Izan ere, aurreko ediziotan bezala txapelketak ekimen solidarioa du. Txapelketa honek emakumezkoen kirola ikusarazten du eta zehazki emakumeen eskupilota hamarkadetan zehar ostrafismoan egon dena klubik ez dagoelako eta kirolariak palaren alde egitera bideratzen ditu aurrera egiteko. A2 pilota 2021an sortu zen eta emakumezko manisten lehen klub profesionala da. San Ferminei buruzko esperientzi zentro berri bat dauka Iruñak hortzegun honetatik aintzinera, Santo Domingoko aldapan entzierroaren abiapuntu diren korrikalarien ondoan. Dagoeneko egia bihurtutako proiektua San Fermin gunea espazioa. Erakusketak bere 80 metro karratuetan San Fermin jaietan erabateko murgiltzea sortzeko soinuekin, kokaguneekin eta irudiekin jolasten diren hainbat espazio biltzen ditu. Espazio berria, Joseba Siron, Iruñako alkateak inauguratu du, Koldo Martínez, ekonomi sustapen eta Europar proiekzioko zinegotzi berexiak eta udalbatzako beste kide batzuek lagunduta. Haiekin batera proiektua garatu duen Arena Komunikazion enpresako zuzendari Pablo Iraburu eta Enrique Kaela arkitektoa egon dira. San Fermin gunea izendapena, espazioz edozin hizkuntzatan uler daiteken hitz joko bati erantzuten dio. Gaztelaniaz eta euskaraz balio du eta bertze hizkuntza batzuetan ere ulergarria da. Beste herrialde batzuetako bisitarientzat. San Ferminen azken 2 letrak ingelesezko inpreposizioarekin badatoz. Bideoen, soinuen irudien eta sensazioen espazio eta esperientzia hortarako gonbidapena da. Jaien arima oso ondo islatzen duen konzeptua da eta konzeptuaren funtsa jasotzen du, esperientzia eta parte hartzea. Urtero bezala Iruriteko dantzariek ekitaldi berexia antolatu dute datorren asterako herrian Oskorri taldeari omenaldia eginez. Ekainaren 21an Hortziralean Erreboteko plazan, gaueko 9:00 izanen da ikuskizuna eta dantzariez gain, Elizondoko abesbatzakikik Iruritako erraldoien konparsak, Oronozko erraldoiek eta Elizondoko gaiterok ere parte hartuko dute. 120 partaide izanen ditu guztira eta hoietatik erdia dantzariak izanen dira. Sarrerak laizten jarriko dituzte salgai. Bakarrizketa umeretsua eskainiko dute larunbat honetan Dona Marian. Garaui CJ Garazi San Martin Bog da aktorea eta bakarrizketaren egilea eta Garazik bere maitasun historia kontatuko ditu umore ardatza hartuta. Maitasun erromantikoari kritika sakona da eta horren harira hainbat gai ukituko ditu. Polimaitasuna, espazioen gestioa, mugak, sare sozialak. Bakarrizketa hau larunbat honetan ekainaren 15ean Dona Marian izanen da. Helduendako da eta herriko ostatuko terrazan eskainiko da arratsaldeko 6:00. Mario ez da izen euskalduna! Nola egiten duzu etxortan? Etzara gaueko izar bakarra.
Arizkun Rock jaialdiari agur emateko azken edizioa ospatu zuten maiatzaren 18an Arizkungo plazan eta ekitaldia biltzen duen bideoa argitaratu berri dute.